Berari, izebak esan zion, Hondarribian arrantzale bila ari zirela, eta berak bitan pentsatu gabe, bertan aurkeztea erabaki zuen. Arrantzale ikasketak egin zituen, eta gaur egun arrantzale lanetan dabil. Biba Lauren Lakaban! Arratsaldeon, Lauren! Ongi etorri! Eskerrik asko. Lauren, zuke itsasorako zure bideo honetan aurkitu dituzu Emeterio bezalako veteranoak, jakintza daukatenak eta bereiekin elkarrizketak izaten dituzu, itsasoari buruz? Bai. Normalean, izaten ditugu elkarrizketak. Bai, ez da, Hondarribiako portuan ere izango dira, zuei begira aritzen diren veteranoak esango dugu, ez da? Hori da, bai. Zenbat urte dituzu orain? Orain 19. 19. Eta noiz hasi zinen itsasoan edo noiz hartu zenuen erabaki hau? Jo nintzen lehenengo aldean izan zen duela 2 uda, hasi nintzela lehenengo aldiz itsasoan, baina duela 4 urte gutxi gora bera hasi nintzen formazioarekin erdiko ziklo bat egiten Pasaian, eta ezkeroztik hasi nintzen. Ondo, beraz, zure lehen pausua izan da, Pasaian ikasketak egitea. Hori da, bai. Eta itsasoan ere izan zara, itsasoa ere dagoeneko probatu duzu. Bai. Noiz probatu zenuen? Duela 2 udara gutxi gora, 16 urtekin. Aha, eta nola izan zen, uda hori? Egin genuen lehenengo bidaia gauez izan zen, hasi que bidaia osa pasan duen lotan. Eta lehenengo egunean bai pasan duela pixkat mareatu eta guzti, baina berara ohitatu nintzen eta oso gustora. Emeterio, 16 urterekin bera ere, biok hasi zineten 16 urterekin, zu ere bera txotxo lanetan hasi zen, gaur egun ere txotxoaren izena, funtzio hori existitzen da? Horrela da? Bai. Osa, nire lana izan zen, hasieran arrantzatzea, baina baita behar den gauzetan laguntzea edo zer gauzarekin. Adibidez, zein dira zure, zeregin horiek zein izaten dira? Sukaldareari zerbait behar dunean, eramatea edo zer gauzarekin. Gure gara jasateguan zato betetzia. Si, azatoa betetzea. Ardoa importante izaten zen. Gaur egun Lauren ez da ardoa askorik egongo, ez da? Ez da. Horretan ere, esango dugu hobera egin dugula, ez da? Bai. Horretan utziko dugu, ez da? Hori da. Zer du arrantzak, zer du ogibide honek beste ogibide batek ez duena, Lauren? Nik esan guke lan aktiboa dela, gero itsasoan zaudela lanean, itsasoak ematen dizun deskonexioa agian edo lasaitasuna, eta hori ez da edozen lanetan aurkitzen. Esan duzu, lehenbiziko horretan zorabio hori edo izan zenuela, baina hori ze izaten da, behin izan eta listo, eta gero pasatzen da, oitu egiten da bat. Hori da, lehenengo egunean edo horrela pixkat mareatu egiten zean, baina gero berehala hartzen duzu. Pasatzen da. Hori da, bai. Zuk Emeterio izan zenuen 16 urterekin zorabioren bat edo, bai, izaten dira. Igandien pelikulak uste horren honen pentsatzen nitxo. Biarre marietu berdiat. Izaten ziren. Bai, sobre todo astelenia. Astelenia, baina zeituan jartzeiz da azte bukaerako, listo, ondo. Pero bueno, hori lizauneko eguneko 85an, 89an dana egutzen duela, mare puntori. Gertatzen da, bestela hor dago biodramina famosoa ez da esaten dena, ez da? Orain beraz, Lauren, ikasketak egiten ari zara momentu enten, zenbagarren kurtsoa egiten ari zara? Orain nago goi mailako 2. urtean. Eta zenbat geratzen zaizu? Listo, azkena da. Azkenekoa, bai. Eta zein da zure plana, hau amaituko duzu ekainerako edo? Bai, orain praktikak ditugu. Bai? Eta gero, itsasoa joango naiz, praktikak egitera, eta gero lanean hasi. Eta itsasora joango zarela praktikak egitera, erabakitza daukazu nora ze ontzitara, itsasontzitara joango zaren? Hasieran jo nintzen itsasontziran errepikatuko dut, itsasontzi berdina, eta... Zuek badukazue familiak itsasoarekin zer ikusirik edo Emeterioak esan du bera arrantzale familia batekoa zela? Nire izeba kofradian lan egiten guna, baina listo. Ados. Eta zure ametsa zein da arrantzarekin edo etorkizunera begira zure ilusioa zein da? Patroia izatea eta nola ez egunen batean barku propio bat izatea. Aha, begira. Emeterio, beste patroi, etorkizuneko patroi bat? Ongitorria. Bai. Eta barkua izatea, horiek hitz handiak dira, ez da, Lauren? Ametsak. Ametsak dira, ez? Baina, posible balima da edo sinisten balima da, lortu daiteke, ez da? Hori da, bai. Hori da zure ilusioa, beraz. Bai. Eta momentuz orain praktiketan hasten zarenean, uda hau nola irudikatzen duzu? Pentsatzen dugu udan
ze harrapatuko duzue edo ze harrapatzera joango zarete, noraino joango zarete? Ba, udan ega luzea bila juten gera, Bai? eta izaten da Frantziko kostaldetik, agian batzutan Irlandaraino iristen gera eta hortan. Eta han zaudenean, faltan botatzen dituzu lagunak, familia... Bai, baina azkenean bakizu zertara zoazen eta mentalizatuta zoaz. Baina gaur egun badago wifia barkoan eta dago komunikazio asko, hasike. Bai. Da askoz ere, ezagit, más o menos. Bai, horrek arintzen du, Emeterio, zuk aipatu duzu lehen, ezta? Hori dela gaur egun izan dugun mejorarik handienetako bat, komunikazioa. Komunikazioa. Eta horrekin batea lotuta eguraldiaren prebizioan. Importantea. Gaur egunean eguraldi txarrik apenas itxasuan zertzen du. Ia informatu gabezelako zenbatenioko borraska datorren da nolabait prebenituten gehaz. Ez da gara bat egun bezala. Orduan hori oso importantea da. Bai. Eta gaur egun Lauren, zuek ariko zarete mugikorrari begira, seguraldi datorren eta hori aldiro edo nahiko kontrolatuta izango duzu, ezta? Hori da. Badukazu zure inguruan arrantzale izan nahi duen edo erabaki bera hartu duen ezagunen bat, lagunen bat? Bai, kuadrien badaukat lagun pare bat. Beste bi? Gainera bai, nirekin ikasten ari direla eta itxasuan egon direla baita. Hondarribitarrak bereiek ere, eta bereiek ere itsasora bideratu nahi dute euren etorkizuna. Hori da. Emeteriok adibidez, zehaztu ditu edo deskribatu ditu arrantzale izatearen edo itsasotik bizitzearen abantaila batzuk, ezta? Zuk ere ikusten dizkiozu, abantaila horiek itsasoari. Nola ikusten duzuzuk ogibidea? Ba, ez dakit, ematen izun lasaitasun ekonomikoa. Bai? Gero itsasoan daukazun deskonexioa lehen esan duan bezala, eta horrelako gauza. Gero, neguko oporraldi horiek ere hor daude, ez da, oporrak edo, atxedena. Oporrak dituzu, bai.